Zaldia eta astoa. Zaldi eder bat, guztia apaindua, katea zilarrezkoz, dialerku, ugal eta hanka estalkiz urrez bitxitua. Jabe aberatsa zeukana zihoala bidean aro-arotik. Idoro zuen asto, makal, argal, pisuaren pisuz, makurtuta hobendua eta atzetik, makilada gogorrak ematen zizkiana. Astazain errukigabeak. Ikusirik zaldiak, ez ziola behingean alderik egin bidetik. Ezin zezakeelako nekatuaren nekatuz, esan omen zion astoari. Harrituta nahiziagok, asto zatarra nola ostikaraz asetzen ez haudan. Zergatik baztertu ez ni ikusita? Zergatik egon ez haiz geldi bazter batean ni igaro artean? Nor naizela uste dek? Nago ni hain apaindua, zilar eta urrez bitxitua. Nire korta edo egontokia garbiago ziagok askoren etxeetako gela eta lotegiak baino. Nire etxeko nagusiak egiten diete agirika gogorrak morroiari egun oro garbitzen ez badute nire egonlekua. Askan hautsik ez du aurkitu behar, ez da garagarrian ere. Garbitzen dizkidate oinak, leundu behar dituzte nire bizkarra eta hanka. Nire ileak argi egin behar du, begira bada, zein mardo, gizen eta mamitsua nagoen.